M Universitas Mondragon Unibertsitateko aldizkaria da eta 5 urte bete berri ditu. Urte hurrena dela eta sorrerako eta gaur egungo taldekideekin aritu gara aldizkariaren ibilbideaz. Premia zegoen Mondragon Unibertsitateak komunikabide korporatibo bat eukiteko, ezta? Unibertsitate gaztia zanez eta fakultate ezberdinez osatuta eta gainera kokatuta toki desberdinetan kokatuta, bai ikusten ginuan faltaitxe jakula apur bat fakultatien arteko komunikazio tresna bat edo, ez? Elkar ezagutza areagotuko zauen tresna bat, hori batetik. Eta gero beste helburu bat zan, kanpora begirabe, jendiari ezagutarazi, MUren errealitate hori, ez? Orduan, pentsau ginuan aldizkari bat itxia izan zeikela modu egoki bat, eta orduen ja 2005ko gestio planien barneratu gauen helburu moduen, eta horraz izan apurra dana, ez? Hartzaileak dira enpresak, hartzaileak dira gurasoak, ikasleak, orduan, produktola harin bat itxen saiatzen gara. Argi geneukan izan behar zela zerbait irakurterresa, harina, estilo argixa eta gero irudi asko. 3 zenbaki argitaratzen dira urtean, bat udazkenean, beste bat neguan eta bestea udaberritzen. Nortasun propioa eman genion, ez da folieto bat, Mondragon Unibertsitatearen folieto propagandistiko bat. Unibertsitatearekin lotutako gaiak jorratzen dira eta 3 hizkuntzatan argitaratzen da, euskaraz, gazteleraz eta ingelesez. Beti aukeratzen dugu erreportaje handi bat eta elkarrizketa bat, baina euskera, alekop, ikerkuntza, badaude elementu batzuk beti daukaten importantea direnak unibertsitatearentzat eta lekua daukatenak aldizkarian. Jorratzen dituen gaiez gain, M Universitas bere azalak bereizten du. Azalak bereiztu egiten gaitu, gure azala oso berezia da. Ilustrazioak erabiltzearena izen zen batez be jakin genekielako gaixak izango ziela oso desberdinak. Esatu genuen Lorena Martínez, ilustratzailea, eta oso ondo asmatu zuen guk nahi genuenaz. Irudi sinplia, kolore planuekin, baina injarra handiko dibujoa. Eta oso ondo hartu dio puntua islatzeko gaiak. 5 urte hauek ikasteko eta garapenerako balio izan dute. Nortasun propio bat lortu du aldizkariak. Nik uste dut beste tonu bat landu dugula gure aldizkarian informalagoa iruditzen zait. Beste aldizkari batzuk eta somatu izan ditut akademikoagoak, ero serioagoak. Bai aldatu da gauza baten. Nik uste dut hasieran korporatibo bazala, garrantzi gehiago ematen digula orain pertsonei, erakundeari berari baino. Laguntzen dauela baita unibertsitateko pertenentzia ero sentimentua garatzen.